Mila 1981an ireki zuten Europako herrialdeetako parkea. Toki eder eta lasaia da, naturaz gozatzeko bikaina. Gernika Lumondago parkea, udalerriko batzar etxearen ondoan. Azken hori, Bizkaiko batzar nagusiaren egoitza da gaur egun. Bi eskultura ospetsu aurkit ditzakegu parkean. Eduardo Txillida Donostiarrak egindako Guraitaren etxea eta Henry Moore Britainiarraren Large Figure in a Cellar, figura handia aterpean. Horrez gainera, Humdorren bustua ikusteko aukera izango dute bisitariek. Bestalde, zuhaitz eta zuhaizka espezie ugari, pagoak, aritzak eta arteak besteak beste, eta urmael eder bat ere aurkituko ditugu Europako herrialdeetako parkean. Aurelia Candez López, Clara Saldun